2017ko irabazle taldeko kirol kategorian. Sakoneta lehen mariako taldea. Juan Solín, segundo. Sorionak, txalo aberan entzat, txaloak Eugenio Castillo entzat, aurten. Sorionak, sorionak berai entzat, hor ditugu Lidia Castañera Mejías eta Inu. Ariane Ochoa Torres, txalo bera bat. Txaloa, txapelduna entzat, txaloak Ariane Ochoa Torres entzat, surfean nagusi, banagago tirolean bera izan.